Epa lagunok ongetorri lastu txapelen kanaleron getorri FIFA 23 honetara eta gaurkoan berriz ere emakumeen futbola dakarkizuet, baina kasu honetan jokatu dugu Chelsearekin, baina arau berri batekin, beste bitxapelketetan izan ez duguna. Izan ere Chelsea futbol taldean bikote bat dago, Magdalena Eriksson eta Pernil Harder, eta orduan egingo duguna izango da esaterako partidu batean Magdalena Erikssoni esaterako txartel gorria ateratzen badiote, urrengo partiduan Pernil Harder ezingo luke jokatu. Beraz esan daiteke jokatu behar dutela eurak beti elkarrekin. Baina partidu batean erabaki dezaket bietako bat aldatzea, eta hori onartuta egongo litzateke. Baina bat kalera bidaliko balute, beste hurrengo partiduna ezingo lukete jokatu. Beraz, hemen hasiko gara. Barclay, hartuko dugu Chelsea. Listo. Torneo berria. Eta izen izango da Harder Eriksson. Harder eta Eriksson batzen dituena. Vale, lehenengo partidua Chelsearen kontra, vale. Taldea James Campora, Harder, Buchanan egalean, eta Charlesen gatik. Ez, Fleming Kirren gatik. Eta horretaz aparte ezer gehiago. Beraz joan gore lehendiziko partidu honekin funtzioak. Penaltiak Harder. Eta raiten, bai. Eta orain lehendiziko partidua Evertonen kontra. Beraz, aurrera goaz.
Eta gainera, eta datorren urtean Harder eta Erikson ez duten ez jarraituko Chelsea, hau modu berezi batean dakarkit kanalea. Hori bai, espero dut, talde aldatzen badira, datorren urtean FIFA ez den joko horretan aldatzea eta FIFA 23an ez. Konfiantza hori bentsat badaukat. Erretiratu den jokalariak ez direnez, nahiago dut horrela jarraitzea. Hasiko da Everton baloiarekin. Lehenengo partida Chelsearen izan zen Liverpoolen kontra. Era superatzen dut hau ikutela modu automatiko batean. Ze falta da hori. Oso ongi zara hasi. Haseak bakarrik gurutzatu azunako geldiketa. Kurber. Bright eta azuna galera. Hori esan nire hasierako asmoa, beraz. Eta ziko gara garriro. Hasi oso ongi hasi gara, jagate eta auto altzen. Ez kontra eso politizen moduan. Atzetik etorri bakarrik, eta gola. Gure aukera ez dugu baliatu. Bigarrenean gola, bai. Orokorrean Samkerrek bigarren baloi horiek ez ditu barkatzen ikusi duzen da. Hor utxunea pasea eta gol. Bana markagailuan. Eta tesen aurrean baloia barrura. Ongi azteko. Eta hor ez da zer egon. Ingel, Reiteni, erdiraketa, Kirby ez alde. Harder. No. Mentzat baloi azten dugu. A ver. Vale, ongi.
Samker. Aukera horiek baliatu behar dira. Ikutuak dugu laloia, berresuatu behar dugu. Alik eta lasterren. Bright. Ardera biadura, erdiraketa. Reiten, astindu baloia, asenolako geldiketa. Hortiketa potentea eta asenolako geldiketa. Kutber, hortiketa kanpora. Lenda iziko zatian, bana markagailua. Agian menez izan dugu irazten joatea baliteke, baina aukerak ez badituzu baliatzen, honelakoa gertatzen da. Toni Dugan, Iparra Ameriketako eta Sanker Australiako kalariak jartu dituzte gola. Eta orain lehendaiziko aukerarik onena ikusiko dituzte. Bueno. Gureak ere izan dituzte, aukerak gureak desenean sekulako geldiketa egin du. Hemen euren gola, atzera galdidua. Eta hor, agian gurate zeinak gehiago egin zezakeen. Efektuek hemen berdinketaren gola, argoten itxunera, baloia bestaldera bota, eta zeinak izan du ez ere egin. Eta Reitenen aukera. Den aldean bat eta bat. Arraitu ezagun. Kirby. Kanan. Baina aukera hori. Baloia Campora. Sankerrek baloia. Arderren gola. Agian Ingel aldatu beharko dugu eta jarri Fleming edo Leopolds. Jarrek asistentzia eta gola. Erio pasea golo izartzeko. Entzat lehendabizikoan egin du hortiketa. Vale, lehendabiziko aldaketa. Sophie Ingel. Leopoldsen gatik. Arsenalako gola. Arsenalako gola Duganek sartu diguna. Defentsan sekulako utzegitea eta Arsenalako gola. Bakarrik berriro. Eta sekulako errematea. Langa, jo eta barrura. Gure atezen.
Nola atera dela baloi hori. A ver. With the owner of the blue car registration BG04DOM, please return to your vehicle. Horrela ez! Venga ya. Déjame llegar a ese. Gol hori ere. Benta berdinketa lortu dugu. Atesin heltzen ez den lekura. Ez, eta pentsatu ere. Ze pena, bueno, irukoa, edu galdu. Igualen hori izan da bur bat sortzea, baina, bueno. Pentsatu horrez gara hasi. Zaren jokaldiri, bueno, gola, bezu ditugu. Eta eskerrak hartu deno Frank Kirby abur bat egoera salbatu ahal izateko. Hemen horrelatu gara. Eta gero bi hutsa egite larri eta bi gol. Eta gol hau. Epa! Hemen Kirbyren gola, eskerrak. Ba, erunaren da biziko partidua.
Urrengo partidua Manchesterren kontra. Baina gu partidu bat gutxiago daukagu. Partidu horra izango da. Ba, beno lagunok hau izan da dena, espero gustoko izan zaizuela, eta urrengoan gehiago. Agur.